Gaur ezagutu geha, baina nire sensazio izan da bai aspalditik ezagutuko bagina bezala. Fisikoki ez, baina ikusten dugu elkar. Mintzanetek daukan beste ezaugarri bada, urruti egon arren ikusi egiten duzula, ez? Ni sensazioa dut bere etxe ezagutzen dudala, ja. Mintzalaguna eta olako ekimenetan parte hartzeko gogoa beti izan dut, baina beti neukan arazoa ordutegiekin. Orduan, aukera ematen dizu, ez? Erresa egiten zain ere. Aurrerapen ikaragarria nabaritzen dut, akatsak egin arren edo etzan inoiz isilik geratzen, ez? Beti dago historia berriren bat kontatzeko. Berak ez du esan, baina artista da, margolaria da, eta orduan alde batetik berak egiten duen lanari buruzko kontuak eta oso interesantea da. Lanean balimanago Mintzaneteko saioa da, zera bat, relax bat. Ze gaiak ere oso, ez dugu inoiz adostu zerri buruz, baina eske gauza asko ditu kontatzeko. Ez dut sensaziorik hori irakasle lana egiten nahi naizenik. Gehiago da berriketa saio bat. Valentziara joan nintzen, erakusketa bat prestatzeko, eta inaugurazioaren egunean ezagutu nuen neska bat, Valentziako Unibertsitatean lan egiten zuena, eta parte hartzen zuen Mintzanet egitasmoan, eta horrela ezagutu nuen. Eta hilabete batzuk pasata gero, erabaki nuen zehozer egin behar nuela, ahozkoaren aldetik kostatzen zitzaidan. Eta zehozer euskaltegian egoteaz gain, zehozer gehiago egin behar nuela nabaritzen nuen. Eta orduan, erabaki nuen zuekin harremanetan jarri. Bai. Izan ere, hortik aurrera hasi nintzen ahozkoarekin hobetzen. Idaztearekin inoiz ez dut izan arazorik, baina ahozkoarekin kostatzen zitzaidan. Eta momentu horretatik saltu bat egiten hasi nintzen. Niretzat behintzat hobe izan dela interneten bidez egitea. Ze egoera oso zehaztuta dago hitz egiteko. Ez dago distraiziorik. Egia esateko, hasieratik bertatik oso ondo moldatzen genuen, eta izan ere, gaien aldetik adibidez, bateko kontu bat da beti.